bat, hiru, sei. LED diodoa. Light emitting diode. LED diodoa. Horaitxe marraztu behar dut, PN juntura bat gidatzen. PN juntura bat gidatzen. Venga. P. N. Hemen boro edo 3 elektroi dituzten atomoak, hemen fosforo edo 5 dituztenak, baina gidatzen dago. Zuzenean polarizatuta horrelaxe. Hemen gertatzen zena zen, hemengo elektroiak betetzen zuten material osoa, honek erakartzen zuen hemengo elektroiak orduen zuloak sortzen ziren material osoan, desagertzen dira hemen erdian dauden kargak bai orekan bai inbertsoan, honekin baliogabetzen dugu, hemen desagertzen da eremu elektrikoa, honekin baliogabetuta, hemen zulotxoak, baina. Eta hemendik ailegatzen diren elektroiak sartzen dira hemen, eta elektroi hau birkonbinatzen da honekin. Beste hau zulotxo honekin. Beste hau zulotxo honekin. Ailegatu ala, zulo gehiago, desagertzen direnak gehiago, elektroi gehiago, eta sortzen da korronte bat, diodoaren, ez dakit, zuzeneko korrontea, diodo bat gidatzen. Vale. Hau, silizioarekin egin dugu, sartu diogu boro, sartu diogu fosforo, baina posible da beste material erdieroale batzuk erabiltzea, horrelaxeko PN junterak egiteko. Eta hor, taula periodikan badaude galio, arsenio, fosforo bera, indio, aluminio, bai, ez dakit beste batzuk ere joten bat dira. Erabili ditzakegu hauek, kristalizatu hemen, gara sartu behar xehetasunekin, baina egin ditzakegu PN junturak beste erdiero batzukin, eta badakizue hauen ezaugarri magikoa zein den. Egiten dugu PN juntura bat, jartzen dugu gidatzen, eta elektroi bat, zulotxo bat, betetzen duenean, hemen, material hauek magia hau sortzen digute. Sortzen da fotoi bat, fotoia. Eta gainera, egiten baditugu kristalak proportzioz berdinekin eta bar, gainera kontrolatu dezakegu honen koloreak. Osea, naturaren opari bat da hau, ez? Osea, PN juntura bat erabiltzen dugula diodoak egiteko, zener diodoak egiteko. Material hauekin egiten baditugu, hau martxan jartzen dugu eta argia ematen digu zen gehiti bai. Naturak eren opari bat. Orden, material hauekin egindako PN juntura hau, diodo bat dela, LED diodoa daukagu. LED diodoa. Light emitting diode. Bere simboloa, diodo batena, baina ikusiko duzu horrelaxeko bigezitxo egin. Eta hemen ez dugu gehiago sakondu behar. Bakarrik esan behar dizuet, material hauekin egindako PN juntura hau ez da artezlearen edo zeneraren bezain ona, zeren hauen helburua da argia ematea. Konfiguratzen dira, eraginkorrak izateko argia emateko, eta beraien gidatzeko, beraien erantzuna, diodo baten antzekoa da, V-LED, I-LED, erakusteko hauen dela, gidatzen dute, baina ez dira horren onak. Hauek izaten dute erantzun esponentzial bat, igual voltio batetik aurrera hasita, eta segun zen materialak eta barrera erabili, beste batzuk ailegatzen dira 3,5 ingurura. 3,5 voltio ingurura. 0,7 beharrean, tensio gehiago behar dute gidatzeko eta argia sortzeko. Bai, 1,5, 3,5, 1,5 jarri dezagun hemen. Tarte horietan. Eta gero, inbertsuan ere, gaizki funtzionatzen dute. Bazpare, VBR 5 voltio baino txikiagoa erabili behar dugu, zeren horre ere ez dute erre daitezke material hauek direlata. Orduan, hauen ezaugarria, hauxe, threshold tensioa edo VTH edo altuagoa, eta
inbertsoan ere ez dute asko jasaten. Erabili behar ditugun ereduak gauzak aztertzeko, beti bezala. Gidatzen dagoenean, pilatxo bat, pues, segun ze balio duen, ariketan ematen digutena, pues, tarte honetakoa, 1,5 3,5 voltiokoa, eta inbertsoan dagoenean, 5 voltio baino gutxiagorekin, irekita egongo da. Hemen ez dago zenerrik, ez ezerrez. Baina, hau da, material hauekin lortzen den magia. Argia sortu daitezke material hauengatik. Eta bakarrik elektrizitatea pasatzeagatik eta birkombinazio hori gertatzeagatik. Bale, orain egin behar dugu ariketa adibide bat hauekin, lehen praktikan daukazuena eta askatzen dena laborategian montatzea. Da hauxe, ariketa bezala duzu edo. Bai, uste dut. Ariketa daukaz, ariketa bezala duzu, egin dezagun, ia. Ariketa, laborategian egin behar duzuena. Iturri bat hemen, resistentzia bat ipini behar duzu, eta bi LED jarri behar dituze antiparaleloan. Antiparaleloan da, LED bat horlaxe, eta bestea horlaxe. Eta sartu behar dizu, sartu behar dizu sinaleo. Segundotan, minus amarretik. Ui. 10 voltioko amplitueko sinale bat. Minus 10. 10 eta minus 10eko sinale triangeluar bat sartu behar diogu. Eta ariketa honetan eskatzen digute. Bueno, datuak. Beste outlet bat. Hau gorria. Gorria. Eta hau berdea. Eta esaten digute gorriaren gidatzeko behar duen tensioa. Gorria VTH. VTH red 1,8 voltio. Eta VTH green 1,9 voltio. Uste dute, horrela edo alderantziz, horrela izango. Horrela xe. Eta eskatzen digute. Diodoen tensioa. VLED. Hemen, grafikoki marraztea. Eta diodoen korrontea. Horrela jarriko dut, bale? Irudikatzea ben grafikoki ze tensio dagoen hemen. VLED jarriko dut honi. Eta ze intensitatea daukagun. Dibuja la forma de onda, la tensión y la corriente. Vale. VO. Ariketan VO esaten dio honi, VO. Vale. LED diodoak dira, baina diodoak dira. Zer uste duzu ari dela gertatzen hemen? Eta sinale hau motela sartu behar dugu. Hau, 2 segundo. Hau, 4 segundo. Zer uste duzu ari dela gertatzen hemen? Venga, baita, 10, minus 10 sartzen. 10, minus 10. Diodo hau dago, ipurdiz horrelaxe, orduen, hau, 10 denean, positiba denean, honek gidatu behar du. Berriz honek, hau, positiba denean, hau, moztuta egon behar da. Aldiz hau, negatiba denean, intensitatea mendik etorri behar zaio, hau, basti behar da gidatzen, hau, moztuta. Ez di utzi behar, horretza joaten. Orduen, lortu behar dugu seinale honekin, pues, bata honegotea, eta gero bestea. Tak. Aztertu dezagonia. Hasi gaitezen 0 voltiotik gora. 0 voltiotik gora. Voltio positibo, bai, tensio positiboekin. Positiboa den bitartean, 0, bat, 2, 0,2. Hau, gidatzen, hasi berdela ikusi dugu, baina honek ze tensio behar du gidatzen hasteko. Bere VTH edo, baldin bada 1,8 ikusten duzu, hau, gidatzen hasteko behar du 1,8 baino gehiago. Beste honik kasurik ez zeren hau, positiboa den bitartean hau, beti moztuta.
Orduan, honek gidatzeko behar du 1,8. Eta lehenko ariketetan bezala jarri behar dut maila hori hemen. Ui, Dios. 1,8. Horrelaxe. Denboraren puntuak ere gustatzen zaizkit sartzea. Badakizue. Eta nire analizian ikusi dut. Tensioa 1,8 baino gehiago denean, gorria on egon behar da. Berdea off, zeren muturrez dago. Tensio positiboetan muturretan boztuta dago. Horren pesatu ezagun, hau noiz hasten da gidatzen. Tensio negatiboekin. Hau gidatzen hasteko, hau 0 voltio baldin bada, hau da gidatzen, hau denean minus 1,9 baino txikiagoa. Horren baina hori izango zen, hau? Hemen ere denbora jarri behar ditut. Denbora hau. Bai. Hemen daukagu VI minus 1,9 baino altuago. Eta hemen esan dugu dagoela. Red nola dago? Hau, negatiba baldin bada hori moztuta. Eta berdea on, esan dugu. Hemen ikusi behar dugu bat piztuta, bestea tak. Eta frekuentzia honekin, segundoko periodoiekin ikusiko dugu. Gero jolastu dezakegu frekuentziarekin. Ikusiko dugu, azkarrago edo ez. Izia behar hartu dezaketen. Eta hemen geratzen zaigu jakitea zer gertatzen den tarteko tensio hauekin. Ikusi dugu, hemendik gora, hemendik azpira, eta zer gertatzen da tarteko hauetan. Hemen. Zer gertatzen da 0,5 voltiotan. 0,5 voltio hemen, hau moztuta. Eta 0,5 ez dira nahikoak hau gidatzeko. Minus 0,5, minus bat. Hau moztuta, eta minus bat ez da nahiko hau gidatzeko. Osea, tartean biek daude moztuta. Hemen, off eta off. Bene, off eta off. Off eta off. Bale, ulertzen dugu zer den gertatzen, orain pentsatu ezagun tensio ikuspegitik. Guazen, onutza. Tensio altu hau daukagunean. Hementxe, hau gidatzen dago, beraz, zen bada irterako tensioa. Hau moztuta, marraztuko dut zirkuito balik gida. Hemen goian daukagu hau gidatzen. Bere ereduarekin, 1,8koa, eta hau irekita. Zen bada irterako tensioa? 1,8. Osa, hemen, irterako tensioa 1,8. Bazen hontza. Bestea dagoenean. Hau dagoenean gidatzen hau minus 2, minus 3 delako. Pues, zirkuito balioki da izan behar hau. Gorria moztuta, eta beste hau gidatzen. Norabide horrekin dagoenez, horrela egon behar da. Gutxi gora, bera, hurbilketa bada, badakizue. Hau 1,9 delarik, beraz, irterako tensioa minus 1,9, hementxe. Ikusten duzue, maila horiek pasatzen duenean tensioak, pues, hasten dira gidatzen eta tensioa hor tinkatzen da, iturritxo horiekin. Eta tartean esan dugu biak moztuta daudela. Baldintzak erabilitzak ez konfirmatzeko, zuenako. Ulertzeko lana zuentzat. Biak moztuta badaude, egoera daukagu. Ez daukagu tensio nahiko bat agiratzen hasteko, bestea kontran dago. Tartetxo horietan, egoera daukagu, biak moztuta daude, eta irterako tensioa zen bada hemen. Intentsitaterik ez dagoenez, VI. Osea, tarte horietan, biak moztuta daudena, VO da VI-ren berdina. Horren begiratazue, jarraitzen dio seinaleari, baina bakarrik 1,8 eta minus 1,9 tartea. Bestela, moztu egiten ditu. Hau, oziloskopian ikusiko dugu. Ikusiko ditugu diodoak lanean, argia ematen, oziloskopian ere bai horrela xiko seinalea. Barkatu, bai. Bueno, hau egin dugu, ez ba? Claro, hau ez dugu egin.
intensitatea kalkulatzeko behar dugu resistentziaren balia, ez digutela ematen ariketan, zeren eskatzen digute guk diseinatzea. Lehendabiziko galdera hau izan beharko zen. Diseinatu erre, egoera honetan, aplikazio honetan, ledaren tensio maksimoa izateko 10 miliamper. Eta behin gogoratu du grafika hauetan, hauek egiten dute lana gutxi gora bera, 10-40 miliamper tartean. 10-40 miliamper tartean, egoera praktikoak eta proiektuan ere horrela diseinatu behar ditugu, gutxi gora bera. Bueno, aterako dira. Diseinatu, erresistentzia, ledoietatik pasatzen den intensitatea, 10-10 sinale bat sartzen digunean, 10 miliamper baino gutxiago izateko. Pentsatu minuto pare bat. Zenbat balio beharko du erre? Zenbat balio beharko du errek? Hau gidatzen dagoenean, eta hau gidatzen dagoenean, intensitatea hemen 10 miliamper baino txikiago izateko. Nola egin duzu, Txikut. Bale, suposatu ezagun hemen gabiltzala. Diodo hau dagoela gidatzen, honek eman behar duen tensio masimoa da 10 voltio, eta egoera honetan, tensio masimo horren egoera horretan nahi dugu intensitate hau izatea 10 miliamper. Hau da 1,8 voltio, beraz hemen home egin behar diot honi. 10ken 1,8, zati erresistentzia hori, diseinatzea behar duguna, izan berko da berdin, edo bai, txikiagoa, 10 miliamper baino txikiagoa. Orduan hemendik erre bakantzen badugu, 8,2 zati, oda bidereun, ez? Bidereun. 980, omio. Baino altuagoa, ez da? Baina altuagoa intensitate hori, bueno, ez, inguru hortakoa. Laborategien ez dira egon behar balio zehatzak, antzekoak hartuko ditugu. Ondo dago? 980? Ah, 980, claro. Osea, 8,2 hori da bai. Mi esker. Baina 8 bai, ez? 8 da bai, hori bai, bidereun. Bale. Horain, nola marraztu genezake hemen intensitateak? Hau ez dut egin, ez dut prestatu, eta ia nola egin dezakegu? Aztertu dezagun egoera bakoitzetan. Aztertu dezagun egoera erraxena, intensitatea marrazteko. Begita, hemen. Moztuta daudenean intensitatea zer da? 0, 0, 0, 0. Orduen off hauetan intensitatea 0. Hemen, ez ba? 0, 0, 0. Hemen zenba da intensitatea. Egoera honetan zenba da intensitatea. VI arabera. VI ken 1,8 zati resistentzia. Hori grafikoki zer da? VI dela hau, hemen, osea, tarte honetan, hemen tarte honetan dago, dagoela horrelaxe. Eta intensitatea da, VI ken 1,8, hori da hau jaiztia horuntza, zati 880. Beraz izan behar du forma hau. Eta hau, intensitatea irudikatzen bade gure bai, hau izan behar da 10 miliamper. Hau da 10. Ez? Horrela diseinatu dugu resistentzia.
Hemen, tensioa zer da, VI arabera. Intensitatea, VI. Bestaldera baldin bada. Hori da, joder, VI hau igota, VI gehi, horazten badugu, VI ken hau negatiboa, VI gehi 1,9, VI gehi 1,9 igotzen da honutza, eta pikoan diseinatuko genuke, zenbat izango zen? Karo, erresistenzia hori diseinatu dugu 1,8, hemen 1,9 daukagunez, intensitate hau txikixo aterako da. 10 baino txikixo, baina 10 inguru. Intensitate hori izango zen 10 ken 1,9 zati 120, eta eskusatzen dut hau dela txikixo. 10 miliamper baino txikixo, ez dakit baina ingurukoa. Orduan intensitatearen forma hauxe, hori erresistentziaren intensitatea. Kalkulatu dugu intensitatea erresistentziatik zeren. Diodo bakoitzetik moztuta dagoenean, diodo honek gidatzen du bakarrik hemen. Intensitate hau da onena. Eta beste hau da onena. Beraz, eskatzen badigute diodo bakoitzaren intensitatea marraztea, bi grafika egin beharko nuke. Bata piko honekin, positiboak, eta negatiboak bestearentzat. Bueno, zikina geratu da, baina jarraituko da ez. Eta azkenik, hala, pentsatzeko beste modida bat. Atlalontako beste galdera bada, Ariketanontako beste galdera bat. Diodo baten IV erantzuna hau baldin bada, dakigun bezala, hauxe, gidatzen du horrelaxe eta horrelaxe. Zein da ikusten badugu bi diodoiek antiparaleloan, osagai bakar bat bezala ikusten badugu. V, eta hemendik daukagun intensitatea horrelaxe adibidez. Osagai bakar bat bezala ikusten badugu, zein da osagai guzti honen IV erantzuna. Pentsatzazu pixkatxo bat, minuto pare bat. Horrelaxe baldin bada, honen erantzun osoa osagai bakar bat bezala zein izango zen. Begira, guk ikusi dugu, tensio hau denean demagun biak 0,7koak direla, ez direla ledat, bakizik eta artezleak. Ikusi dugu, hau 0,7 baino gehiago edo, ailegatzen bat denean 0,7ra, hau hasten da gidatzen. Osa, 0,7ra gidatzen hasten da, nola bide honekin. Berriz, hau dagoenez, ikusi dugu, hau minus 0,7ra ailegatzen denean, hau hasten da gidatzen. Baina arutza, intensitate negatiboa, minus 0,7. Eta tartean, 0,7 eta minus 0,7 tartean, hemen 1,8 eta minus 1,9 tartean bezala moztuta dagoenez, hemen ere moztuta gomar dira. Orden, hitzekin esan dudan hori, hauxe da. Osagai honen tensioa dagoenean minus 0,7 eta 0,7 tartean, osagai hori moztuta dago eta intensitatea ez da pasatzen. Zeren bietako bat dago moztuta eta bestearen tensioa ez da nahiko gidatzeko. Biak daude moztuta hemen. Hau denean 0,5, hau moztuta, eta hau ere bai. Daukalako 0,7. Hau denean minus 0,5, hau moztuta, eta honentako ez da nahiko gidatzen hasteko. Hau xe daukagu. Berriz ikusi dugu, hau 0,7 gidatzen diren, hau hasten da gidatzen. Nola bide horrekin? Horrela xe. Eta minus 0,7 elegatzen diren, hau hasten da gidatzen intensitate arutza, negatiboa, horrela.
Galdera hauek gustatzen zaizkigu egitea, pentsatzekoak eta bar, emango diozu buelta zuek. Ideia honekin, eta ja bukatzen dugu. Ariketak, hauek daude, ariketak 11. gardenkian. Zein izango zen, baldin baditugu bideo serien, zein izango zen osagai guzti honen bere VI grafika. VI. Eta baldin badaude serian baina horrelaxe, nola dituz, ez, muturrez. Osagai honen VI grafika. Eta ja, hemen gauden. Zein da, beste honen. VI. Hauek daukate VZ, VTH 0,7 voltio eta VZ hartzagun orokor bat. VZ orokor bat, 5, 6, dukizea. Egingo dunik. Edo ez. Bideo hauek serien. Serien baldin badaude, noiz pentsatzen duzu hasi behar direla gidatzen. Bakoitzak 0,7 behar badu gidatzeko, diferentzia hau bikoitza izan beharko da. Adar ontatik hasi behar da pasatzen intensitatea, hemendik 0,7-den bikoitza daukagunean. Osa, hasi behar da gidatzen, ez 0,7 baizik eta 1,4 voltiotan. Eta norabideakin horrela hasi behar da. 1,4 ez bada hilegatzen, moztuta egon behar dira. Orduen, kasu honetan, osagai oso honen erantzuna hauxe. Honek gidatu behar du noiz baitean. Tensio positiboa daukagunean, honek gidatuko zuen, baina honek ez utzi behar. Eta negatiboa denean, honek gidatuko zuen, baina honek ez utzi behar. Beraz, osagai honen erantzuna hauxe. Hori moztuta dago. Botakeia bat, hori egitea. Berriz, zener baldin badira, tensio positiboa daukagunean, honek gidatu behar du. Honek ez du utzi behar gidatzen, baina oso positiboa baldin bada, bai, hemen baldin badaukagu, honek behar duen VZ edo VBR gehi 0,7, osea hemendik, arutza, VZ gehi VTH jarriko 0,7, hemendik ziberdak gidatzen. Hau zener eta hau gidatzen, eta norabide horrekin horrelaxe. Tensioa zener baino txikiagoa baldin bada, ez du gidatu behar, eta alderantziz gertatu berdantzekoa. Oso negatiboa baldin bada, hau honek gidatzea nahi du, honek ez di utzi behar, baina hilegatzen bagea minus VZ minus 0,7 orduen hasi berda gidatzen. Bata on eta beste VZ. Negatiboa denean goikoa zener eta azpikoa on, eta hemen goikoa on, azpikoa zener. Bale, utziko dugu, gaurkoz. Venga, ba, hasi gaitezen. Gaur bukatu behar dugu diodoen gaia. Fotodiodoa. Ja, perspektiba pixka bat izateko. Ikusi dugu, diodoa osagai bezala, gero nola egiten den barrutipen juntura hori, erdieroa lerrollo guzti hori, diodo simple bat egiteko. Densitatea pasatzeko edo ez uzten pasatzeko. Zenerrarekin beste aplikaziotxo bat. Gero, jode, segun zen materialekin, argia ematen ez dizaigu pene juntura hori, ja, aplikazioak ezabatzen ari dira. Oraindik gehiago daude, sorpresa gehiago. Atal honetan fotodiodoa ikus behar dugu. Azkeneko, gaiontako azkeneko atala.
fotodiodoa. LEDaren antzera, LEDaren kasuan bagenuen diodoa, material xelebrioekin dopatuta, eta on ereduan genuen, gidatzen genuen, eta hor argia sortzen zen. Orain, polarizatu behar dut diodo bat inbertsoan, berriz epene juntura gure harriko eskorra jarri behar ditut, inbertsoan polarizatuta, hemen P anodoan, hemen N katodoan, hemen dopatzen ditugun atomo horiek zulotxoak sartuta, hemen elektroiak sartuta, fosforo adibidez, eta esan bezala, hau inbertsoan polarizatu behar dut. Osa, P muturari edo katodari mutur negatiboa, eta hemen positiboa, inbertsoan. V inbertsoan sartu behar dugu. Orduan hemen gertatzen zena zen, hemengo elektroiak arutza joaten zirela, adibidez, hiru horiek hemen egon behar dira, hauek erakartzen zituen elektroiak eta hemen zulotxoak eratzen ziren, eta hemen tarteko gune hori, karga librerik gabe, bagin dituen ioiekin kargatuta, hemen minusak, ez ba, elektroia emutza pasatu delako, eta hauek elektroi gabe horrela genuen, eta erdian eremu elektriko bat, sortzen zuela potentzial bat, zala honen berdina, hau da, egoera. Inbertsoan. Bale, ba, orain, horrela daukagun diodo hau, inbertsoan, dopatu behar dugu material xelebre horiekin. Lehenko gunean batzuk jarri nizkizuen, baina lista edo zerrenda haundixo da. Adibidez, galiorekin, indio jarri nizuen, fosforo, zer gaio, arsenio, aluminio, naturalen oparia ematen ditutena, nitrogenoa erabiltzen da, selenioa, karbonoa edo zinka ere bai, eta hauen konzentrazio kopuru ezberdinekin, beste zerbait gertatu behar zaigu. Horutza orain, hau inbertsoan daukagunean, eta material hauekin dopatuta, fotoi bat ailegatzen bazaigu, fotoia, hau gertatu behar da. Hemen baldin badaukagu lotura kobalente bat, bi elektroirekin, hauen ezaugarria hau da, fotoi bat, gai dira fotoioren energia hartzea, fotoi hori desagertuko zen, eta lotura kobalente hortatik, zer hemen ez daude karga librerik, hemen lotura kobalenteak daude hor lotuta, fotoi hori elegatzen bada, elektroi batek hartu dezake, bere energia hartu eta bertatik atera. Bertan zulotxo bat utziz. Argiak sortu ditu bi karga libre, bata elektroia eta bestea zulotxoa positiboa. Argiak, beste naturaren beste opari bat. Gauza da, hori gertatu baztegula hemen, barruan. Eta hemen begiratzen eremu elektriko bat daukagu. Sortu dira karga libre horiek, eta elektroi hori erakarrita sentitu behar da, eremu elektriko horrengatik, eta horrela esiko indar bat izan behar du. Eta zulotxoak, karga positiboa bat bezala funtzionatzen duenez, bestaldera indar bat. Eta hori gertatu behar da, argiekin sortzen diren kargatxo horiek, mugitu behar dira, elektroiak arutza, zulotxoa ekonutza, eta intensitate bat sortu behar da, argiaren ondorioz. Horrelaxeko norabidearekin. Hori eremu elektrikoaren ondorioz sortzen denez, erdiero alaetan genituen bi intensitate motak, desplazamentua eremu elektrikoaren sortuta edo bestea, bestatzen zen, ez dugu horatzen. Hau da, desplazamentu korronte bat. Aiba, sortzen dala begiratzazue. Muturretik arutza, muturretik ipur dira. Inbertsoan, argia sartzen delako. Joder, elegante, ledaren kontrako ideia izango zen hau. Aztertu dezagun ia, apazen aurategira, eta neurtu ditzagun hemen gauzak, ia zer daukagun. Neurtu dezagun hemen hasieran genuen gure diodo horren VI. Hasieran jarri dugu inbertsoan, beraz bere erantzuna diodo batena izan behar da, pene juntura batena, horrela xe. Argia itzalita. Eta horrein jarri dezagun argi pixka bat, inbertsoan jarrita. Guazen honuntza inbertsoan jarri, eta argitu dezagun hori. Ba, gertatu behar da, hoxe, argiarekin sortu behar da. Inbertsoko intensitate bat. Hemen txe daukaguna baino asko ze handiagoa. Eta argia daukagunean, bere erantzuna horrela xe izan behar da, inbertsoan intensitate handiago bat, gero, diodoaren erantzuna horrela xe jarritzeko. Argi gehiago jarrita, inbertsoko intensitate hau handitu egiten zaigu.
Eta bere erantzuna horrela izan behar da. Argi gehiago jarrita, venga, guazen. Horrelaxeko erantzuna izan behar dugu. Honek jarraitzen du potentzia optikoa handitzen badugu. Orduan, inbersoko intensitate hau handitu egiten da ere bai. Eta material hauen erabilita nahiko gainera. Hauxe da fotodiodo bat. PN juntura bat, inbertsoan polarizatuta, eta erantzun hau izan behar dugu. Inbertsoan dagoenean intensitate hori handitzen dela. Orduan ez aplikazio izan behar ditu honek? Nagusiki, bi. Bat argia detektatzeko sensurak egiteko, eta bestea fotovoltaika. Guazen dena bizi begiratzazue. Hemen, intensitate inbertso bat, diodoak idatzen ez dagoenean, baina hemen tensio negatiboarekin. Eta hemen, tensio positiboarekin. Hau da, bagabiltza sortzen hemen intensitate bat tensio positiboarekin. Potentzia sortzen gabiltza. Hemen detektatzen. Hori, dena bizi begiratu dezagun honuntza, eta konfiguratu dezagun adibidez horrelaxeko diodo bat. Hau, honen simbola horrelaxe izango zen, ledarena baina kontrako norabidearekin, inbertsoan polarizatu. Eta hemen serien, honek argiaren ondorioz bere intensitatea aldatu behar duenez, intensitate hori neurtzeko erresistenziatxo bat jartzen badut. Hemen tensio bat, hemen erresistentzia bat. Intensitate hori aldatzen denez, argiarekin nik neurtzen badut tensio hau, bere aldaketa jarritu behar diote potentziari. Hau hemen izan behar du tensio bat, bela potentzia optikoaren funtzioa. Argi sensore bat izan behar dugu. Intensitate txikiak izan behar dira, eta argi sensore bat izan dezakegu. Errezistentziatik pasatzen direnean, tensiora bihurtzen direnean. Lehen optiko aplikazioa, fotodiodo bezala, argi sensore bat. Bestalde, beste gune honetan, 0,0 voltio arte horietan, tensioa positiboa daukagula, hemen beste aplikazio bat sortu behar zaigu. Izan behar dela fotovoltaika. Hemen badukagu gure diodoa, edo PN juntura, sensibilidad dela argiari, horrelaxik irudikatuta. Eta honek, argia sartzen zaionean, ikusi dugu honek intensitate bat sortzen duela. Inbersoa. Muturretik ipurditik ateratzen zaien inbertsoa. Eta hauxe, polarizatzen badugu hemen positibo, gune honetan, potentzia bat eragiten ari gara. Potentzia ematen duen osagai bat izan behar dugu. Argiaren arabera. Argia jaso eta potentzia elektrikoan bihurtu. Adibideza konparatzeko, lehengo gunean diseinatu genituen diodoak, artezleak eta zenerrak zein txikiak ziren eta bar, kasu honetan nahi dugunez, ahalik eta intensitate gehiena jaso, argi gehiena bilduz, PN junturak horrelaxe konfiguratzen dira kasu honetan. Handiagoak egin behar ditugu, zabalagoak. Eta demagun, horrelaxeko PN juntura bat egiten dugula, zentimetroko tamainakoa, Eta bertan jartzen dugu N material bat goian, N dopatutakoa, azpian P, eta zentimetrokoa denez hemen honek argi asko jaso da digo. Eusia delako helburua, argi hori gero intensitatean birtza. Elektrodo bat ipinita hemen, azpian. Goian elektrodo bat jartzen badegu argia ez dugu jaso behar, beraz hemen elektrodoak horrelaxeko formarekin daukazu marraztuta, kontaktu bat lortzeko, baina argia pasatzen duzteko ere bai. Hemen elektrodoan jartzen badaukagu, PN juntura bat, argia intensitatean bihurtzen duela, eta hoxe, zelula fotovoltaiko bat izan behar da. Kuriositatez ere, hau zabalak dira, handiak, zentimetrokoak, nahi digunak bezala gintitzakegu, baina PN juntura beti jarraitu behar du izaten hemen nahiko medarra, 300 mikra ingurukoa.
Eta hausi izango zen oharretan edota ikusiko dituzuen panel fotovoltaiko oinarrizko horiek horrelaxe, ez dakite, zelako marrak eta horrelako kontaktuak. Hausi izan behar da, panel fotovoltaiko bat, PN juntura bat, dopatuta material hauekin bihurtzen duten argia korronte elektrikoan. Jarraitu ezagun, venga, jake gure diodoa, gure PN juntura. Haundiago egin dugun, aztertu ezagun hau, hobeto xo, ikusi ezagun ze zenbakiak atera daitezken, horrelaxeko konfigurazio batetik. Zenbat intentsitate lortu dezakegun, da horreten badituzue grafikak eta zenbakiak. Hortarako irizpidea aldatu behar diot. Kasu honetan, intentsitatea horrela doanez, diodoaren irizpidearen kontrakoa da. Egin behar dudana da, irizpideari buelta eman. Intentsitatearen irizpidea jarri positibo, hemen negatibo beharren, positibo beharren buelta eman behar diot. Eta ikusi behar dugu zer gertatzen den, eta ze zenbakiekin gabiltzan lanean. Grafika honi buelta ematen baldin badiogu, argia sartu ala, horrelaxeko intentsitate bat izan behar dugu, orain positibo, argi gehiago horrekin, tak, horrelaxe, potentzia optikoa onditu ala, intentsitate hori onditu egin behar zaigu. Eta ze zenbaki lortu ditzakegu, harriko eskorriekin horrelaxe konfiguratuta, horrelaxeko zenbakiak. Hemen tensioan jarraitzen dugu PN juntura bat izaten. Orduan hemen 0,6, 0,7, 0,8 voltio izan behar ditugu, baina neurtzen badugu, horrelaxe, sentimetro karratu dituen PN juntura neurtzen badugu intensitatea sortzen den ariaketen arabera, ailegatu daitezke 8 amper eta adibidez. Amper inguruko unitatetara. Izugarria, argia intensitatean bihurtzen balio hauekin. Eta orduen, unitate hauek erabiltzen dira potentzia elektrikoa sortzeko. Potentziaren ikuspegitik aztertzen badegu grafika hau, osagai hau, baldin badago konfiguratuta. Demagun polarizatzen dugula tensio bajutan, intensitate hauek emateko. Orduen, tensio bajuak bider intensitatea, potentzia bajua izan behar dugu. Irudikatzen badegu hemen daukagun potentzia, hemen potentzia bajua izan behar da, tensioa 0 da, beraz, V bidedi, tensioa 0. Hemen, intensitatea joitsi zagu, hemen potentzia 0 izan behar da. Orden, hauek polarizatzen dira edo konfiguratzen dira potentzia maksimoa ematen duten puntuan. Irudikatzen badegu, hauen VI grafika erantzun honen araberaz, izan behar dugu, 0tik hasitamen, tensioa 0 delako, gero nintza 0 ere bai, eta horrelaxeko zerbait egin behar. V birdi egiten bat dizkiogu grafika hauei, potentzia fotodiodoari, horrelaxeko erantzuna izango zuen, eta bere ahalik eta potentzia gehiena sortzeko, polarizatzen dira justo potentzia maksimo puntu horretan. Tensio horrekin, emateko, argiak ematen digun, intensitatearen arabera, intensitatea. Eta horregatik, ja azkeneko konzeptua kasu honetan, fotodiodo hauen edo zelula fotovoltaiko hauen eredua erabili behar duguna, nola funtzionatzen duen, horrelaxe izan behar da. Horrelaxeko diodo bat, horrelaxe polarizatuta, funtzionatu behar du. Intensitate iturri bat bezala, oharretan hori horrelaxe daukazte irudikatuta. Nola ditzen diogu? Inbertsua, beka, ematen duela intensitate hori. Eta eredu bezala, diodori dagoenez ez dago gidatzen, baina dago tarte positiboan, eredu osoa, oinarrizko saiak erabilita, intensitate iturri bat eta diodo perfektu bat jartzen badegu hemen, horrelaxe egon behar da funtzionatzen osagai hau. Ez ditu gariketak egin behar hauekin, baizik eta hor geratu behar gara, baina hau izango zen, fotodiodo edo zelula fotovoltaiko hauen eredua. Bere funtzioa egiten, intensitatea sortzen, polarizatata dagoenean hemen alde positiboan. Zer gertatu da intensitate honi?
hemendik etorri behar da, hemen diodo bat daukagu, honek utziko zion pasatzen, baina tarte honetan gaude, hau, off dago, off dago. Guk nahi dugun lan puntuan off dago. Gehiago ikotzen badegu tensioa intensitate hori galduko zan, orduen ez genuke konfiguratuko gure zelula nahi dugun bezala, baina puntu hauetan polarizatuta intensitate guzti hori lortuko genuke. Beraz, horrela xegongo zan funtzionatzen. Diodo perfecto bat, inbertsoan intensitate hori ematen ipurditik, ez badugu on jartzen, ez badugu gidatzen jartzen. Eta zenbaki hauek, jode, nik teleko ikasi nuen, industriala ez nuen ikasi, eta hau itzugarria iruditzen zaitu, argia bihurtza intensitate horrelako mailatan. Gustura hartuko nuke horrelaxeko zelula bat, hor laborategian, polimetroarekin eta neurtu zenbaten duen intensitatea, eta sentitzea argiaren arabera nola sortzen den intensitate hori. Bueno, zuek izango duzu aukera, suposatzen dut, ez egiten. Eta horrein bai, horrein bukatu dugu diodo eta PN junturaren gaia, eta fija zaitezte. Diodoak egiteko, CNR-ak egiteko, fotodiodoak egiteko, eta LEDak egiteko, argia emateko edo jasotzeko, potentzia sortzeko edo eta detektoreak egiteko. Izugarri, ba horrein gehiago egon behar da. Ikusiko duzen bezala.